Niretzako oso garrantzitsua izan da txosten honetan parte hartu ahal izatea, nire istorioa eta bizipena kontatzeko aukera eman didatelako. Andoainen gertatutakoa ezagutzea ezinbestekoa da, gauza asko gertatu dira, ez ezagunak direnak jende askorentzako. Gaztiak eta ez hain gaztiak, jakiteko. Andoainen ze gertatu zan, da hemengo historia, ze bat gauza gertatu ziren, gu geoke gauza asko ez dakizkigu. Andoainen asko sufritu da, malko asko isuri da, gehiegi. Eta esan beharra daukat, sufrimenduan ez dala atzoko kontua bakarrik, ez dala iraganeko kontua bakarrik. Gaur egun Andoainen ere asko sufritzen ari da eta espetxetara begiratzea besterik ez dago. Presoak eta haien senideak sufriarazteko nola zigortzen dituzten ikustea besterik ez dago. Terrorismoak sortutako sufrimendu egoera urte luze hauetan elkarbizitza desegin du gure herrian. Iragana ezagutzea edo ez ezagutzea oso desberdina da. Oroimena, bera, memoria, ez bada kontutan edukitzen, gertatutakoa bera desagertu egiten da. Eta hori ezinezkoa da. Bizikidetzaren inguruko txosten hau sufrimenduaren testigantza izan beharko luke. Gutxienez, batak bestearen sufrimendua ezagutzeko balio beharko luke. Eta gero norberak, nahi dituen konklusioak ateratzeko. Creo que es importante que todas las sensibilidades que se encuentran en Andoain estén visibles en este informe para que nos podamos un poco entender un poco más entre nosotros y ponernos un poco en el lugar del otro. 40 urte, nik esango nuke 40 urtetik atzeakoak jende gutxik dakila gauza askon berri Andoainen zer gertatu zen. Igual batzuk, familian hitz egin duelako, baina jende gehienak ez du, ez dakite. Eta guk ez, gauzein berri, gauza askon berri ez, guk etxekoa badakigu, baina beste zenbait gauzan historik oso gutxi dakizkigu. Orduan, bakoitzak bere borondatea jarri beharko du egoera hau pixkanaka aldatzen joateko. Iragana, oraina ekartzen duten txosten guztiak dira onurak ekartzen dituen txostenak, eta horregatik Andoainen ere txosten hau nahitaezkoa da. Guk eta gu bezala herritar guztiak ezagutu dezaten zer gertatu da alde batekoak, bestekoak, edozein eratako eskubide urraketak gertatu direla etorkizunari begira jarraitu dezagun. Soy consciente de que en Andoain ha habido mucho sufrimiento durante muchos años y no solo por parte de las personas que han sufrido el terrorismo de ETA, sino también por el resto de personas que han podido sufrir cualquier otro tipo de violencia, como por ejemplo las torturas. Y quiero que quede claro que estoy completamente en contra de las torturas y que me parece una práctica totalmente inhumana. Aitortzen dut txosten honen gaia, deseroso jartzen dauen urrats bat dela. Ez da erraza niretzat horrelako gauza bat publikoan hitz egitea. Eta ulertzen dut edo uste dut, Andoaingo alderdi politikoak ere, berdin dabiltzala. Urduri ni hemen orain nagoen bezala. Horregatik eskerrak eman nahi dizkiet bai udal gobernuari eta baita alderdi politikoei ere, txosten hau bultzatu izanagatik. Esan ohi da, herri batek bere iragana ahazten baldin badu, gertaera berdinak errepikatzeko arriskuan dagoela. Eta hori ezin dugu ahalbideratu, hori ezinezkoa da. Las actitudes de los andoaindarras han sido muy diferentes durante esos años. Por ejemplo, en mi caso, yo nunca he insultado a nadie, ni he despreciado a nadie. Siempre he estado en contra de todo tipo de violencia, venga de donde venga. Y sin embargo a mí durante muchos años aquí en Andoain me han hecho la vida bastante difícil. Me han insultado, me han despreciado por pensar diferente y ser hija de Estanis Amuchastegui, han apoyado asesinatos de amigos y han también apoyado la kale borroka que a nosotros nos ha hecho bastante daño, la verdad. Andoainen eta hemen Euskal Herrian ideia politiko guztiak ezin dira oraindik defenditu. Proiektu politiko guztiak askatasunez defenditzeko eskubiderik ez dago oraindik. Eta hori begi bistakoa da. Katalunia da horren lekuko. Independentziaren aldeko erreferendum bat antolatzeatik, 25 urteko espetxe zigor eskarak eskatu dizkiete Madrildik. Sufrimendu horren sortzaileak eta berarekin ados zeudenak esan beharko lueke egin zuena oso gaizki zegoela eta inoiz ez zala gertatu behar. Etorkizunari begira hasteko izan behar gea gertatutakoaren jabe, gaurko egunean jabe, zer gertatu zaigun eta gaurko eguna nola. ikusten dugu gertatutakoaren arabera. Guaitak esan zuna, gorrotuekin ez doala inoa. Gorrotua alde batera utzi eta, bueno, ba, bakoitza beste minan tokin jarri, gertaeran tokin, da orduan, ba, norbeak, claro, etxian pasa ez duenak bihar ba ez dakit nola, bai, baina etxian pasa deunok, bakiu bakoitzak ze sufrimentu pasatzen etxian. Yo creo que la base de una buena convivencia es la memoria. Nadie tiene que olvidar lo que ha pasado aquí y la realidad. Las personas que han estado, digamos, de alguna manera de parte del terrorismo de ETA o que han apoyado eso, creo que deberían hacer una autocrítica y pensar qué es lo que han hecho mal para que esto no se vuelva a repetir nunca más. Niri gustatuko litzaidake Euskal Herriaren independentzia bultzatzeagatik, prebisiblea den bezala arazoak izango banitu, eman dezagun, Espainiako justiziarekin edo indar armatuekin, nire ideia berdinak ez dituen andoaindar batek edo andoaindar bat niregana hurbilduko balitz eta esango balitz, zurekin egiten ari direna injustizia bat da. Nire ariketa litzateke andoaindar horrek, nire ideiak ez dituen andoaindar horrek, errespetuz bere ideiak defendituko balitu eta Andoainen bestelako jazarpenen bat jasoko balu, ni beregana hurbiltzea eta esatea, zurekin egiten ari direna injustizia bat da. Neri gutxienez horrelako Andoain batean bizitzea gustatuko litzaidake. Niri gustatuko litzaidake, ETAren alde egon den Andoaingo pertsona batek niregana, ba, momentu batean hurbiltzea, nirekin hitz egitera, galdetzera nola nagoen edo horrelako zerbait, eta baita ere, nire sufrimendua, onartzea. Ez da erresa izango, oso ez da erresa izango, baina nik uste dut hori lortu beharko genukeela. Eta orduan, bakoitzak jarri behar du pixkat beste azalian, da, eta nik uste alde hortatikan, pixkanaka, elkarbizitza bat besteen gertaeran azalian jarrita. Es importante que todos eduquemos a nuestros hijos con responsabilidad. No educarles nunca, ni en el rencor, ni en el odio, ni a personas, ni a ideologías, ni a ningún partido, ni a banderas, ni a estados. Creo que la educación es fundamental, una educación libre y que puedan ellos decidir lo que quieren pensar cuando sean mayores. Ideologi guztien gainetik, partidu politikoen gainetik, errespetuz, bata bestearen errespetuarekin, erreziprozitatearekin, bata bestearen iritziak, errespetatuz, izan beharko litzakeela oinarria elkarbizitza bati aurre egiteko. Eta hortarako zer da nahitaezkoa? Bakoitzaren jarrera baikorra. Creo que el informe es muy importante que toda la gente de Andoain lo lea y que hagan cada uno de ellos una pequeña reflexión de qué es lo que han podido hacer mal, y causar daño a otra persona del pueblo.